Burutik taldearen ibilbidea 2020 urtean hasi zen Iruñerrian, Paradisua diskoa kaleratzearekin batera, pandemian garaian. Laster, tokiko eszenan bere lekua egin zuen eta 2022an Damuak singlearekin 15 segundu diska kaleratu zuten. Hau izan zen, bai, Nafarroatik kanpo zabaldu ziren lehen pausuak. 2023an 3 abestiko lan batekin jarraitu zuten. Euskal Herriko beste txokoetan ere jarraitzaile sendoak irabaziz. 2024ko lehen seihilekoan lehen aldeko hitzak singlea kaleratu zuten, eta hurrengo bira amaitu ondoren, Luar, ahotsa eta gitarra, taldea uztea erabaki zuen, taldea egoera batean jarriz. Baina 2025ean, Naroa iritsi zen, taldearen etapa berriari hasiera emanez. Urte horretan, lehenengo hilabetean, taldea estudioan izan zen, ideia berriak formatu eta atorre txipenak abestiaren bertsio batekin aurkeztu zuten Naroa. Azkenik, 2025ean, Tantaka single berria argitaratu dute. Burutik taldean beste urrats bat eginez. Akaso momentu ez oso honean jaio zen taldearen aurrean gaude gaur, Burutik. Baina taldea ezagutzen ez duenarentzat noiz sortu zen eta zein helbururekin sortu zela errango zenuketen taldea? Bueno, egia esan da, aurretikan ja den elkarrekin jotzen, baina 2019-2020 aldean hasi ginen gure kantak grabatzen, gure kantak ja diska baten sartzen, eta justu koinziditu zen pandemiakin, justo martxoan atera behar genitun lehen kantak, eta pandemia heldu zanez, justo koinziditu zuen pandemiako lehenengo asteekin. Ze errango zenuketen sortuz, izan zenutela hor grina hori zuen kantak propioak sortzeko? Zelenagotik ere, taldea errangonen dugu existitzen zela, bazegoela hor, baina gerora ere green bat sortu zitzaitzuen zuen kanta propioak egiteko. Ez dakit hortik nola sortu zen edo... Ez dakit, nik esango nuke hasi ginenetik beti izan dugula grina. Beti musika munduan ibili gara eta ja oso gazteak hasi ginenetik, 15 urtekin edo, hasi ginen, logicamente abesti horiek ez ziren inoiz grabatu, gerora hasi ginen ja, bai, guzti izen zela bastante progresibo, pero ja diska bat egin bar genuenean, aroki genuenean, hor bai genuela pixka bat zatitu eta hortik ja diska bat komposatu, baina beti egon gara, txekitatik izan dugun grina da, esango nuke. Ez dut asko bete beharra, beste gabe esan behar nun bastante naturala izan dela. Nola baloratuko zenuketen taldea hasi zenetin egindako ibilbidea? Ze balorazio jarriko zenuketen ibilbideari? A ber, nik uste dut heziketa bat izan dela. Taldean ukitako bizipen guztiak hezitu gaitu, ez soilik musikari moduan, baizik eta ere pertsonan moduan. Azken finean, Naroak izan ezik, guztio behun geha, ezakit, 5 urte elkarrekin jotzen, entxe sortu da, sabes? 5 urte elkarrekin jotzen, eta bizizan ditugun bizipenak nahiko esanguratsuak izan dira gure bizitzarako, eta gainera heziketa bat izan da guretzate, bai. Nik uste, movida ez da nik uste heziketa bat izan dela bere hortan, baietz, baina kontun hartu, gineuzkela 17 urte, hasi ginenen. Eta guen dauzkego 23 pasaie 5 urte, ez diela asko, ez diteke esan ez daria kriston rekorri daukela, baina joder. 17 urtetik 23ra daude aldaketa asko, eta bai izan dela kriston opari olako proiektu batekin ezitzea. Nik eskertzen dudana barkatu, ja horrengoan bello. Eskertzen dudana da, nire bidezen da izala nagusiena, 23 urtekin ja, bizi izan da
hainbeste, pues, nik ditzen duna, el barro. Osea, bai, pues, talde hasi berri bat izatea, eta hainbeste lekutan jotzea, eta sufritzea, eta jakitea zer den jotzea, eta argia joatea herri baten, ze horiari da, eta taberna baten, eta jende erditik pasatzea, hori ja, haingoiz ikasi izana, ezakit, guapo da, orain jo 20 urtekin hori dena ikastea. Eta, de hecho, gustatzen zaigu asko bueltatzea hortara ere bai. Osea, jotzetik igual, txosnatan ja estenatoki batean zaudela, baino festivaletan, atortxun, topagunen eta bar, itzultzen gara itzinara eta hoi da guapoena da. @itzina. Sentimendu bat edo emozio bat helarazteko erraten badizuet, zein errango zenukete izan dela atzera begiratzean ateratzen den emozio edo sentimendu hori. Nik ezakit. Ezakit orain, osea, esan dutena, osea, nire taldekideek esan dutena. Osea, bueltatzen zara atzera eta bada, nola, sentimendu kumulo bat, zeren bizit izan ditugu gauza asko hori guztion artean, eta ez dakit. Osea, sentimendu bakarra ez dago hori guztia elkartzeko, baina, bueno, nik uste postazuna, azkenean, osea, talde hau hola orain egotea, ez nuke esango duela 5 urte hemen egongo ginatekera. Orduan ez dakit. Oso frikiak izan gara, Baro. Eta, bueno, ere batzutan pixkat desesperazioa, baina, bueno. Estresa ebai. Asko. Sobre todo... Taina asko aldatu beha, osake. Errango zenukete 2020an talde bezala hasi zinetenean izen honekin, gaur egun hemen egungo zinetela kontzertuak ematen oraindik? Ez. Nik ez. Pertsonalki. Nik uste ez, eta gainera ere, justo pandemian sartu ginenean, boloak ematen hasi ginen, eta nik ez nuen espero, orain gauden lekuan egotea, simplemente asko aldatu dirako gauzak, eta, justo pandemia eta gero, ere gauzak, festivalak, kontzertuak, salak, asko aldatu dira, nik uste ere espektazioa gutxitu dela, jendeak ere orain, nik uste kontzertutara gutxigo joaten dela, segun ze mobidetan eta guztita, baina, ez dakit. Nik uste orain dena aldatu dela, justo, eman du como una pandemia eta dena aldatu da, ez? Zakit, nik ez duen ikusten zuen bezala, ez duen ikusten murua, baina egia da, bai amestin genuela. Bai. Osea, ez gaude ez da, jo que se hor, baina nik esaten nura debidez. Ni retiratu bar naiz, atortxun jotzen dugunean, eta gau, batean, atortxun jo genuen, eta boitarain ze, eta nire, ez, bale, igual ez. Baina zen zerbait, ez dakit, iristen ez ginean, ez dakit. De hecho, ni oroitzen naiz esaten genuela, atortxura iristen ganen, retirada, eta atortxun ondoren, venga, pues 40 minutu. Dela antzekoa baino urrutigok, eta urte berdinen jo ginen bitan, bai. Ontzen guapo. Hasieran errandut, igual akaso ez momentu ez oso honean hasi zela taldea, baina eren egun ere hizketan bertze talde batekin ere 2008an sortua, hor izan genuen debate txiki bat, igual akaso ere ez momentu oso honean, baina momentu on batean ere sortu zela, ze pandemia eta gero, ateratzen zen kontzertu oro betetzen zen. Jendeak bazuen grin hori, bazuen, ez dakit zuek ere sentitzen zenuten igual akaso pandemia eta gero taldea ez dakit jendea joatzen zela zuek ikustera gehiago, hor ere boom bat egon zela, ez dakit zuek ere nabaritu zenuten, igual ez momentu ez oso on batean, baina azkenean momentu on batean bihurtu zela. Bai, de repente gineuzken lagun asko. Ez, baina... Buma egon dela, nik uste bai buma egon zela justo pandemia aterata, baina orain ja gutxitu da asko. Osea, egon zen nola, claro, egon ginen 2 urte kontzerturi gabez, gutxi gora bera, orduan, atera ginenean izan zen bomba handia, baina eske orain nik uste gutxitu dela asko. Orduan bai lagun asko egin ditugula eta guzti, baina eske orain bada gauza diferentea da, adibidez txala bat betetziko oso zaila da, jo que se, nik uste olakoa dela gauza. Baita ere, kontuan hartu behar dugu, 2008an beste momentu baten geundela. Osea, nik uste dute justo diska hori atea genuen,
bizitzan denbora gehiago geneukelako, eta denbora libre gehiago geneukan konposatzeko, musika grabatzeko, eta diska bat ateatzeko. Momentu honetan, nik uste dut, behintzat, kostatzen ari zaigula nolabait beste diska bat ateatzea. Batez, bakoitza dauzkalako milaka gauza, eta momentu ezberdin batean gaudelako. Zorratik erraten honez, igual akaso ez momentu hon batean, ez matean, baina momentu hon batean bihurtu zela, azkenean denbora gehiago, dedikatzeko ere denbora gehiago, eta igual akaso nahi zenuten zerbait ateratzeko eta ongi ateratzeko, ez? Claro, eske atea genuen eta geunden batxileru amaitzen gehiengoak, eta gero karrera kasten. Orduan, nolabait denbora librea gehiago geneukan. Ni bai esango nukela guretzat 2021 bata pandemia garaia izan zela, esango nuke kasi positiboa guretzat. Ea da, kasi talde gehienek ez zutela jotzen. Osea, depende ze estilo jotzen duzun, egia da kulturetxe batean ez zintzen nola jo. Bueno, nola baita adaptatu genuen, eta ez dakit, pues, gara hoi talde bat, osea, pues, laguna ditugu hoi taldeetan, punkoi taldeetan, eta hoiek ez zuten jo 2 urtetan. Eta gu, osea, 2020 gutxi, jo 21 desente jo genuen. Eta jendeak denbora asko zeukan, ze juergarik ez zeon, orduan ze, kontzertuta. Akustiko asko ere, ez? Bai, hori da. Guretzat positibo. Talde moduan, bai. Igual ez gundek orain gauden lekuan pandemiatik ezin zango balitz. Horrela esaten da. Ulertu da. Ados. Ba, ez dakit, no, baliteke ez, pandemia jendea etxean zegoen, justo diska ateratzen genuen, eta Iruñan, pues bueno, entzuten zen, pues ez zegoen beste gozarik. Bai. Eta erdoien elurretan, justo horretera zen, bai, eta, bai. Polite zen. Sonatzen ginen erdoil, tio, gara joita. Diruaren diktadura, jantzen ginen. Nik esan barrune bai, izan zela arraroa, niretzat gutxinez izan zen arraroa, gu hasi ginenen, benetan, talde bezala, oaindiken ez ginen txosnaik zapaldu inoiz, ze ordura arte bihotzen ginen garitotan, eta justo tokatu zela hoi, orduan, izan zen arraroa, kanbio hoi, jendea eserita egotetik, kontzertu normal batera edo. Ze guapo zeuen, guretzako zen oso bortitze jendea ikustea eserita eta guri beide eta salbatzea kontzertuik audizio batzuk ziela azkenean. Eske, tal cual. Bai, tal cual. Eta hortik pasatzea defenditu behar izatea giroa eta nola batxe hor zaudela jendek gero juerga inberdulako, ez beste deusengatik. Aldaketa hoi izan zen arraroan eretzat. Zergatik euskaraz sortzeko autua? A ber, ez bada aukera politiko bat. Nik eman diot mikroa kaponi justo, ni euskaldun zarra naizela gordun. Niretzako naizta aukera politiko bat izan, erresagoa da. Orduan hitzein dezala kaponek. Ez dakit, ez dut gauza asko egituko, baina bai, nire bitez, nire etxean ez euskara egiten. Eta bire hitzen etxean ez dara, esango nuke. Hori, baina nire gurasok ez dakite eta azkenen autu politikoa gero nire etxean saiatzen dugu eta etxean euskara hitzen da, lehen ez. Ez dakit. No, egia da. Ez dakit. Ez da ere, bostokor ginenean, ere euskaldunan ginela, orduan, ikuste... Inoiz ez dugu planteatu, inoiz gara eseri eta esan hau egin behar dugu, bastante natural izan da beti. Musika sortzerakoan, azkenean euskal musika entzuten duzu beti, eta euskalduna zara, eta ez duzu planteatzen, benga, gaztelera zengo dut. Ez, baino bai planteatzen ginula, bertsioak iteko orduan adibidez, gaztelerazkoak ez. Hoi bai esaten ginula. Eta bertsioak ez, baino... Obviamente, gure kanta propioa gaztelera zare gutxio. Hoi bai planteatzen ginula. Nafar kulturak zuen taldean garrantzirik duela errango zen duke? Asko. Hemen gaude burutik gaiteroak. Bai, de hecho, burutik gaiteroak bezala ezka formalizatu baino. Bueno, bai esango dugula folkloretik eta daukegula asko. Baina beste aldere bai, urteotan bai izan dela aldarrikapen bat,
burutik ez dela folklore, esan nahi dut. Akordeon bat eukitzea talde batean, trikitixaren herrian gainera. Ez dela folklore egiten dugulako. Baina bai daukegula beste aldetik, aldarrikapen hori nik uste folkloreak sortzen gaitula, eta bizirik mantendu behar den zerbait dela, eta indar berritu behar den zerbait dela, eta hortik jotzen dugula askotan, bai, naiz eta gero ezin harinarin bat, esan nahi dut. Bai daukegula, bai, euskaldunakaren aldetik ez, folklore puntoi. Folklorea egiten dugu, musika tradizionala ez, baina folklorea bai. Bai, eske, hoi da movida, egia da. Eskerrik asko. Zergatik. Nozain norra joan da fandangotarinaren bat eskatzera? Bai. No, itzengo dut ni zereiz akordeonista el que se las ha comido. Bai, diska horretik batez ere, bai. Eta horretzen ez gainera, arantzan jo genuenean 2023. Ostia! Hori izan zen, ni beti saiestu izan dut. Musika tradizionala porutik ez, azkenean, ni akordeonista izan, ni beti jo dut, baina zen, gure rock taldea, rock pop, ezakit berentzait, baina ni akordeonista bezala, bai esaten nola jode akordeoia ez da bakarrik hau, ez? Orduan beti defenditu izan dut, eta arantzan, hori oso defendituta zeuenean, bestela ez, joan zen argia bapatean. Eta gelditu ginen hor, ez genekila zer egin, eta fandangon bat, harinari bat, zortzikoa, eta guztore hon ginen arantzan, eta haiek dantzatzen, eta gero bueltatu beruen kontzertura, baina izan zen bastante esperientzia polita. Erabiltzen ditugula nola baliabide bezala ez, adibidez hori arantzan joan zen argia eta erabili genituen baliabide bezala, baina ez dugu gure musikan como tal folklorea erabiltzen. Tradizionala, por lo menos. Komodina hor duzu, ez? Komodina hor duzu. Baina egia da, euskaldunak izategatik ezin dugu bukatu hemen egon den kultura guztia eta hemen egon den folklore guztia. Ze azken finean... Eta gure ganduen eragina. Claro, ze gu badaukagu gure jatorria eta ezin dugu hori bukatu. Eta horre aktibo gaudela. Bai, bitere. Azkenen da hizkuntza bat, bai. Euskeraz hitz egiten dugun bezala, jotzen dugu folklore, naiz eta ez izan... Bez? Ni fandango nitz egiten dut. Zu fandango, ni gabaneran. Pixko bat euskalduna, baina mozorratua. Musika zizketan ere garela, eta ezagutzen ere zaitu ez denentzat, ze musika mota egiten duzela errango zenukete? Itxoin, ez. Bai. Objetiboki erantzuteko. Bueno, nik ezagutzen nuen brutik taldea, duela nahikotik, eta joan izan gara beti kontzertuetara, eta asko gustatu zait beti danik, hori akordeoia sartu izana olako esparru batean, ze hori, esan duguna, uste dugu lotu izan dela akordeoia beti, fandango harinarin da olako estiloekin, eta ezingo nuke jarri estilo bat. Ezingo nuke esan. Baina ustut bai dela, berezia eta batez ere, pixkat berria akordeoia sartu izana, ez horretan, eta nik uste lagundu duela, holako instrumentuak sartzeko eran, lagundu izan duela kulturan. Baina ezingo nuke esan, oraindik ze estilo den. Esoren jatzen badogo. Hemendik aurrera gutxi. Dibetik du, pop rock, hortik bigo garela, baina. Nik uste bai kalifikatzen dugula estilo hori, baina ez daukagula estilo konkretu bat, ez? Hori da galderek kalifikatzen dugu, baina... Ni beti gogoratuko dut, ez dakizinek esan zuen, elkarrizketa baten, guk egiten genula trikipum fusion. Trikipum, nola? Izan zen, Beñatzi ganda, erdoileko abeslaria, aurki. Uste dut gaztetxeko, Rotxako gaztetxe egitezun podcast moduko bat, bai. Beñatzi ganda, musu bat emenek. Eta urte hauetan nabaritu duzue zuen musikan aldaketarik, neuterra, 2008an sortutako kanta hoietan eta gaur egun sortzen duzuen horretan. Nik uste garai hortan ginela unos putos flipaus, baina, Ze gineuken kriston grina eta
kriston jakin mira musikakin, eta jo, guztai zitzaigun ikara herri gustatzea, orduan, iten ginen kanta bakoitze zen rollo, bida zen bat dakigun. Osea, eske, zen ese puto rollo, harmonia ikara herri komplejuk, letra galdetik, bai, como interesantísimo goin entzuten jogola, eta ne gutxinez lotxamaten dut. Ez hori bakarrik, osea, elkarrizketak irakurtzerakoan edo ikusterakoan, garai hortako elkarrizketak, zien, osea, guk gauza guztiz ezberdina egiten ari gara, eske Euskal Estenako iraultza bat izango geha, Ez, baino dago, ez ginen esaten, baino hola uzten genuen, ez? Eta, osea, egia erranda ez genuen gauza berririk egiten, egia, pues, osea, nik ez dut uste gauza iraultzaile bat egin genula, osea, éramos unos flipaus. Zuri ze iruditzen zaizu. Ez eren, bera da, taldean orain sartu dena eta orain egiten duguna, lehen egiten duguna baino askoz diferenteagoa da. Orduan ez dakit. Igual konturatu naiz kantak ikasterako orduan. Bai, hasierakoak harmonikoki taola kostatu zait gehiago, plan, uste dalako dela zailago, abiez azken epea baino hartu dala askoz gustorago jotzeko eta ulertzeko batez ere zenik. Osa, ikasi dut musika baino basiko. Plan, Bueno. bai, baino hori ez duela ikasi berez pila bat, orduan bai hasierakoak izan direla como tal, baino, bueno, sin más. Ez dut uste. Nik bai esango nukela gauza bat, eta izan dela, bueno, nire konposatzeko moduan gutxienez, bai izan dela oso adierazgarria. Dela, popari beldurra ja ez diogola. Osea, Iruñen beti egon da, como, el pop, ¿sabes? Musika komertziala, eta zen, como, venga, Mikel Jeluzearekin. Eta batean, como, xiau dago super guapo, ez? Eta, bai, kendu genuen beldur. Eta bastante popera joan gara. Eta nik uste izan dela zierto, Hasta un punto, oza, ez gara. Logikamente, a ver, buruakin eta gure estiloan. Nik uste ere bai, nik uste ere bai, aldatu dela, lehenbiziko disketan iken genuen gure musika, rollo, gure movida, gure akorde super maravillosoa, gure tal, zen, movida bat, gure, ez dakit, onak ginela azaltzeko, pixko bat, lehen esan duan, unos flipaus. Baina, gero eta gehiago saiatuga baitare musikogan aldetik aprobetxatzen dakiguna, ez saltzeko zehonak garen, baizik eta, gustatzen zaizkigu, hainbeste estilo desberdin. Eta gu geuga hain pertsona desberdinek eta horiek dena juntatzea lortu nahi, nik uste zentratu gala gehiago hortan. Adibidez, osea, ez ga punki batzuk, baina inber baldin badugu kanta bat, punke zera daukena edo, jakingo dugu hartzen punketik gustatzen zaiguna. Eta hori ekartzen. Eta kanta hortan bertan igual sartuko dugu, jo que se, tío, La Oreja de Van Goghen influentzia. De hecho, Luarrekin atera ginen azkeneko kanta, lehengo aldeko hitzak. Izena euki aurretik, izena zun, Nogen fit Kiliki Fresco, fit Mafalda. Osea, oizen kantan izena ez ofiziala. Iten dugu gero eta gehiago hori. Eta hori nabaritzen da asko, nik uste garrantzitsu dela influentziak bilatzea eta ez hainbeste enfokatzea zure mobidan eta zure super buruan eta pixko atortik ateratzea. Interesantea dela ere, bai. Eta zuen letretan errango zunukete badagola gai konkreturik. Tira! Jode. Ez dakit. Egia esan ez dakit. Bai, badago. A ber, lehenbiziko diskatik ez dakit zer esan, ze hori letrak izan zien pixkot. Orokorrean? Bai, baino, bai, gero damuaketik aurrera bai izan zela pixkoat, etapa super filosofika, guaindiken poko flipau bai, denborakin, damuak berakin, eriotza asko agertze zen, bai, bueno, da pixkoat lo tipiko, ez? Osea, bai, osea, bai, egia da, batez ere bizi ritmo azkarrari eta estresa eragiten digun soziedaderi
bai egin diogula beti kritika, batez ere, nik uste gaztekan aldetik beti jaso izan dugulako gure gaixotasun mentalak ez onartzea bideratzen gaitun matxake hoi, ez? Osea, pixko bat, gu izan gal, lehenbizikotako generazioa, benetan esaten nahi dena, hemen arazo bat dauela, eta zilegia dela sentitzen gan modun, eta gainetik jaso duguna, eta aurreko generazioetatik jaso duguna, bai izan dela oroar, eres un jorika, ez da horrela, hartu pala eta silanen, ez? Eta nik uste horri bai egin diogula kritika desente, baino alde oso desberdinetatik. Bigarren etapa, datozen etxipenak. Libreki aukeratu du nola preso izan. Eskua eman genizu, gazuk maukatik heldu, baina zure sakelak zulo bat du. Azpinduen atzean, heldu daken opzian, usten duen bake gaztian. Ez dakizu zein diren, baina ondu dituzu.
Nola duzue taldea antolatua? Nork erabakitzen du zer taldean? Nahi dute erran. Ez dakit badago norbaitek letrak gehiago egiten ditula, bertze batek Ba, daudena bastante banatuta izango nuke, eta de hecho nik uste dela klabea, taldea funtzionatzeko. Daude rolak oso zehaztuta, adibidez, zuzenekin zer ikusia duena, iraitzek darama. Osea, zuzena prestatzea, eta, bueno, klaketak, eta argia, eta soinua, teknikariekin hitz egitea, dena iraitzek. Gero letrak adibidez, bai, jokin egena baten duela, ni gehiago administratiboki. Bai, papeleoa eta kontzertua lotzea, bueno, airakarekin dela, baina haiekin harremanan egotea beti, eta bueno, eta bakoitza bere zea. Eta aldatzen dira askotan, osea, adibidez, bai, sare sozialak, adibidez, Mikel zea zuzenetan ere aritzen da, pues hori, pues. Mikel etortzarekin ja. Ne lana payaso bat izatea da zuzenekotan, eta listo. Eta setlistak. Eta setlistak. Egia da, tontakeria dirudi, baina ez daudenean, ostia, Mikel, setlista daude, setlista da, zerrenda, berean, kontzertuan egizateko, buruz ez dakigu. Eta bitu ez direla asko aldatzen, Baina normalen behiak eskatzen dizkiate gauzak setlistan jartzeko. Setlist personalizatu. Bai, bakoitza baka bea. Bai. Eta kontzertuetan, errepertorio finkorik duzuela errango zenuketen, edo nola aukeratzen dituzue... Bai. Bai, normalen saiatzea, pues, tipo, garai bakoitzeko, disko bakoitzeko edo denboraldi bakoitzeko setlist bat erabakitzen dugu, eta egoten gea denboraldi bat setlist horrekin. Gero ja saiatzen gea setlist aldatzen, askotan ez da gauza erraza, pensatu behar duzu ze kantak deskartatu, eta ze kantak jarri, eta askotan ez da bat erraza, pensatzen dugu, guri gustatuko litzaiguke kanta hauek abestea, baina eske jendeai ez zaie gustatzen, ez zaizkie gustatzen justo kanta horiek. Orduan, es como... Gero, balantza bat euki behar dare bai, guk jo nahi duguna, eta jenderi gustatzen zaiolan artean bai pentsatzea, erne egotea kontzertutan, lehenbiziko kontzertutan, ikustea, rollo, etzaizu duitzen kanta ontatik honetara igual jendea zegoela baju xamar. Eta, igual, arriskatu dezakegu urrengo momentu hau jendeko songi hartzen dula, arriskatu dezakegu pixko bat, onera pasa, ez da hitze, eta horrela pixko bat puzle baten jendek esperientzia hobea ukitzeko ere bai. Gustatuko zituen bakoitzak galdera hau erantzutea. Zuen errepertoriotik kanta bat aukeratu beharra duzue. Fua! Hostia! Idurituak. ¿Qué dices, pilla? Diruaren diktadura. Esan bide bat, cabrón. Nik uste dut balantzarekin geratu. Bai, nahi asko gustatzen jotza. Arretu no. Uste un akuna esan behar. Uste nago biren artean, Ez da egite edo zirkulo goibeltaria edo usoa. Bagian usoa, Ni launtzen baizu binoin arten nik usoa. Pues usoa. Malko nuke tantaka, no? En plan, nik abestu dudan, no? Logikamente. Tantaka baina usoa ere asko gustatzen zait, eta begirale zintzoa ere asko gustatzen zait. Hostia, egia ditatakan ez dut pentsatu bastante reciente delako, baina Bai. hortxe ibiliko zen, Bai. Eta begirale asko gustatzen zait, bai. Beti... Zu? Nik ez dakit. A ver, espérate. Ez que ez dakizkit ongi izenak. Nik uste balantza. Osa, badelako estilotik desmarkatzen den Bai. abestia ez, eta pixkat, no, como del rollo ahí groovy, muy guapo. Osa, nik ere atzoko gai bera, baina batez ere balantza bai. Egia da, atzoko gaiberekin pasatzen da gauza bat, normalean ezagin normalean dena, baina zautzi ditugu talde asko, abesti ezagunena da, como, no, hori ez zaigu gustatzen, hori beste gustatzen, baina niri atzoko asko gustatzen zait, en realidad, osea, eskerrak hori izan dela eta ez beste bat, ez? Anekdota bezala, atzoko gaibera, izan bartzen deskartatu diskotik. Bai. Gineuden ataskatu kanta horrekin, ezkinekin zein, iruditzen zitzaigun oso errepikakorra, ez deitze, eta, azkenen, eta gaina... Eskerrak Josu Erbitiri. Muxu bat Josuri. Eta kontzertutan, egoten da oso atmosfera guapoa, kanta horrekin. Eta kanta bat zuentzako kutxuna dena eta zuzenekoan
ez duena ongi funtzionatzen? Idurituak. Orduan aldatuko dut bestea eta esanen dut usoa eta ontarako idurituak. Ba, ja, edo beire, edo kolpatzea, bueno, kolpatzea aldatu dugu pixka zuzenerako, ze ez zuen funtzionatzen, egia da, baino bastante, nahi. Oso gabetuak. Ona, hori gustatzen Pues ez dakit, egia esan da. Bueno, akuna funciona. No, al revés. Akuna funtziona. Akuna jendek ez ezagutzen. Akuna danakol bezala funtziona. Pues nik esango nuke kolpatzea, baino ez nago ziur. Eske, ez nago ziur. Igual, igual, pensatzen baldin bat sentimendutan, esango nuke kolpatzea. Baino bestela, igual oso gabetu. Bete gabeko asmoak. Ojo. Egia. Zaila dene. Justo esaten, ja ez dugula hain flipautuak izaten, eta azkeneko xingela, pasen urteko bat, toma, pla, izin da pesitu zen. Hori da lengualdeko hitzak. Hori? Bete gabeko asmoak. Ah, hostia, bueno, parkatu. Hau utzi, Hau utzi. Retratado. Pelotas pa fuera. Kasu honetan, ez gaude zuen entsaio lekuan, bai herrian erranen dugu, honetan konstanteak zaretela errango zenukete? Entsaioekin. Entsaioetan? Entsaioekin. Demoralika, Saiatzen gara. Bai. Baino... Batzutan baude arazoak. Nik uste baiet. Nik astut Gasteizen eta asteburutan nago hemen Kaponen etxean gehiago nire etxean, baino. Ez dakit lehen nola izango zen, baino ni hildu nahi zen nik uste baiet. Zuk ezagutzen duzu demoraldearen etapa bat. Ja. Bai. Bai, osea, nik uste arazo asko ditugula horrekin beti. Osea, azkenean orain aroa dago eta asko zerrezago da, ze Gasteizen bizira, astean zehar gutxienez, baina honen luarrekin Bartzelona bizitzela, 3 urte zegoela horrela, baizela denboraldika. Muxu bat luarrire bai. Baina, bai, egia da, ostra, pues igual, pues diska bat grabatzeko, bai hartzen dira serio, venga, pipa, baina gero diska grabatu, zuzena prestatu igual azkar, eta gero ja, denboraldian, jotzeko denboraldian ez gero nahi saiatzen, zetortzen zain luar, zuzenean, pues kontzertu eta listo. Noizean behin bai, pues 5-6 bolo egin, eta ensaio bat, venga, pues garbitzeko pixka bat, hau gezkateratzen da, ezakitze, baina konstanteak ez, denboraldika bai. Taldearen berezitasun bat erratea eskatzen badizuet. Nik bat errango dizuet, eta entzuten ibili naizelako, eta bai orain arte egin dituzten elkarrezketa gehienak aurkitu naiz denak punk rock, punk no seke, punk no se cuantos. Eta zuen kasuan, ez, bai, aurkitu naiz, aurreko denboraldian bertso talde batzuei egin zitzaielakoz, eta aurkitu naizelakoz bastante punk taldeak Nafarroan eta Iruñerrian. Eta zarete bakarretarikoak aurkitu naizela pop. Bueno, pop, zuek... Ez, orain arte errandu zuen guztia pop aldera doalakoz, eta igual akaso eta ikusi dudanan, ez dakit. Popa ez da txarra. Akaso poperra. Popa ez da existitzen, ez da realitate bat, osea... Es un espejismo. Nik esango nuke dela gure berezitasun bat dela lehen esan dutena. Igual, osea, pop aldera goaz, baino ez nuke esango ez dara gala poperoak. Baino bai, saiatzen gala, gustatzen zaizkio hainbeste estilo diferente, eta saiatzen ga beti kanta batin behar dugunen, gustatzen zaigun estilo bakoitzetik hartzea bat. Adibidez, osea, punkakin adibidez, pues bauzkegu kantak. Pixko bat makarragoak dienak edo, baino ez di hemen entzuten den punk tipikoa, ze beti saiatu izan ga. Hartzen, pues igual punk bat, daukegu pixko bat modala, daukegu punk idurituak, ja hirugarren aldea atetzen dena, daukegun solo atonal que flipas, eta da punk. Gero ekinetik anen ginuen bai, entzun ginuen asko pup taldea, eta ni gutxinez hartun referentzia argitzat musika estilo hoi, no sé.
orokorrean, a ber, eske bostok nahiko frikiak gehala uste dut, ze azken finean bakoitzak bauzka bere pedradak eta bere taldekola o artistakola gustokoenak edo kuttunenak, eta horrek bai egiten du pues, soinu aldetikan ez nuke esango berezia denik, ze ez dut berezia bezala ikusten, baina bai egiten du nolabait gure soinua moldatu eta gure soinua naste gorraste bat moduan sortu. Zaki nola azaldu. Naste borraste. Naste borraste, osea. Aspaldi ez nula. Buah, flipas. Ez dakit, bueno, badik... Erantzun dugu, igual ez dugu erantzun, horri. Ez dakit... Zeintzen galde. Galdera da gure berezitasuna Mikel dela, zeliako dela. Zeliakia. Bai, zeliakia. Problemas. Badekit izan duzuela, orain galdetuko dizuetena delakoz erronka edo oztopo bat aurkitu duzuen bidean, eta imaginatzen dut abeslari aldaketa izan dela erronka eta oztopo bat zuen ibilbidean. Bai, baina espero genuen, baina oztopo txikiagoa izan da, egia esan. Momentu horretan bertze lauak aiatu zen momentu batera erratera hastaki Planteatu egin zen, logikamente, Eimar den bezala. Momentu hortan gastatu ginu zen 6.000 euro materialen, osake ez. Bai, baina izan zen un poco ir de compras por... Ez dakit, gaizkinago bano erostera, izan zen pixka bat, venga, guazen erostera, behar dugun guztia eta aurrera, ja ezin dugu utzi. Bai, ez dakit. Osea, planteatu zen, baina egia da ez zelatera, Osea, nire etxo horitzen naiz kafe bat hartzen, esan nula, bueno, ni planteatu behar dut hau. Hoi da. Osea, nik ez nuke eginen, nik ez nuke utziko, baina planteatu behar dut. Gutxienez, pues norbaitek nahi badu, kere izateko, igual kostatzen zaite esatea, baina, jo, pues mira, ja, luar badoa, pues igual uzten dugu. Inorketzun esan, Luarrek berak esan zigun jarraitzeko ere bai, zau luarreken eitzen ginen. Eta luarrek berak esan zuen, berak naizula guz, zeitu gaina, kristo ilusia egeit, aber betetzen den, luarrek esan ziguna zen, ikusi nahi gintula. Hoi honezen oso guapo. bai. De hecho, horitzen naiz, luarrekin, beretxean, izan zen ikuste, bai ez, beretxean, afaltzen, eta gero zerbait bat hartzen, berarekin deskubritu nula naroa izan zitekela bastante aukera ona. Eta berak izan zidan, Dani Luar, baina ez izan aukerarik, bai, tu! Osea, nik uste ere, momentu hortan, osea, jaba genekin, jo behar genituela leku handi batzutan, ordun ere hori motivazio izan bat, osea, izan zen. Zeren azkenean, osea, nik uste dako atortxuan jotzea ere, gure motivazio oso handia zen, eta gainera, era como, osea, ezin dugu utzi taldea orain, sabes, gauden momentuan. Ordun ere hori eraman zuen nik uste erabaki ontara, baina bueno ez dakit. Osea, baina ere egon zen pixka eta la tensión de que lo dejamos tal, baina pixka feo, pero bueno. Ez, orain galdetu behar nion, nola izan zen taldean sartzea, ez azkenean hauek 5 urte zeramatzaten lanean. Hostian puta da. Zu orain berria sartu zara, ez dakit nola izan den familia txiki honetan sartzea hau. Bueno, harrapatu ninduen nik uste ez ustean, osea, nik ez nuen espero. Bat, ez, osea, luarrek utzi batzuela etzelako, osea, etzen esan, eta horan inork etzekien. Eta, bai nintzela taldearen jarraitzaile, eta ezagutzen dituen, biztaz, eta, hori, kasi genuen instituto berdinan alaitzen, baina, bueno, ni pixkat txikiago naiz ez, pues hori, ezagutzen dituen horregatik. Eta, izan zen aukera oso polita, kriston lana egin dut, kriston lana egin dut. Hori, azkenean bazen erronka bat, eta nik ere banituen beste proiektu batzuk, eta izan da pixkat hori alde batera utzi edo erdizka, baina honetan sartzeko oso monitibatua. Eta, ondo, azkenean oso ondo, porque pasatzen gu denbora pila bat batera, pila bat. Eta gara super desberdina guztia, baina moldatzen gara oso ondo, eta uste dut oso talde polita egiten dugula. Azkenean nik ere hartzen nuen erronka bat ni luarrekin geratu naiz kanpoan berak lagundu dit, izan da oso rollo ona, ze normalean entzuten da igual talde ikusten duela eta gaizki bukatzen duela abeslariarekin, eta da como muy mitiko, plan rol hori, eta nik zelan nahi nuen azken gauza, ze luartabiok eramaten gara oso ondo, eta berak lagundu nahi momentu oro, eta beti azpimarratu izan dut hori.
Eta orduan hori oso gustora taldearekin, azkenan beraik ere pasaute dolu hori luar joan delako, eta hasieratik egon delako, eta nik momentu oro hori errespetatu dut hori, baina oso ondo eta oso harrera onarekin, egia esan. Oztopoetatik pasako naiz asmo berrietara, ze asmo berri du taldeak gaur egun? A ver, asmo, noiz, bueno, a ver, yo diska bat ateratzea, bentxe bertan. Claro. Bai, a ver, bueno, beti bezala egon gara, bakoitza etapa desberdinetan, ni egon naizen bezala, ja, hori, jarrea bat bukatzen talanen, ezagitze, orain tokatzen zaio Jokini adibidez, ireitzi, gutxi barru tokatuko zaio, baina dena ondo badi joa, diska bat ateratzea, gaian arroarekin diska bat ateratzea, bastante ondo egongo zen. Eta dirua? Bueno, Diruaren ditadura, bai. bai, betikoa, baina, bueno, jakin behar da pixka bat, a ver, aurten jo behar dugu, bastante jo behar dugu. Orduan, ya está, Normalean, kontzertuatik gordetzen duzu zerbait gero diskoak edo egiteko edo... Bai, beti egon behar da minimo bat, beti uzten dugu minimo bat, bazpare, zerbait galatzeko, ez dakitze, eta beti uzten dugu. Lehenbiziko diskatik ni uste ez dugula esosi jarri gure poltsikotik, da bastante ongi. Baita ere egia da, indugula dena low cost, Osea, ez gara inoiz sartu superprodukzioetan. Baina, bueno, superprodukzioetan musika grabatzen bai, baina gero bideoklipak, diseinua eta haitu ginen lanen Iñakirekin, musiko bate bai. Iñaki Tristan. Baina geroztiken eske kasualidadez ez dara, baina justo Iñakikin lanen gino den bitartean iraitza izen hori ikasten eta bukatu zunen iraitza gure diseinatzailea ere, bai. Leheno role eta zizketan eginen eta ez dugula aipatu, baina iraitz diseinatzailea, bai. Beti bilega diruz ongi organizatuta gutxinez. Saiatzen gara, bai. Ez dela gutxi ez azkenean, ez hau zeitu duztelakoz taldeak erraten zidatela ez, bueno, edo musikariek saio honetatik kanpo, eske talde horrek ez du ezer irabazten, dena geratzen da berarentzat, nik erratu non, ostras, bale, geratzen da dena berarentzat, baina gero zerbait egiten dutenean ez dute ezer jarri barra, ez? Gure permisa da hori, igual, horitzen ez... Materialarekin ez orain. Bai, urte baten ezakit 2008 izan zen, kasi 40 kontzertu egan genituela. Izan zen pasa hartu, utzi genuela, bastante diru, eta gero, baratotzen diru ere, zegoelako, eta jazta. Baina aurten adibidez, utzi gu dena, beha diskari begira. Utzu koltsoi bat, diska erraz ateratzeko. Ibilbideko kontzertu bat aipatzea eskatzen badizuet, bakarra. Bakarra denoi. Kontzertu bakarra, zuetzako berezia izan zen kontzertu bat. Errango dizuet. Ez dakit kontzertua bere horretan, baina bai oroitzapen ona eta jende ona eraman dugula Ixorretatik. Nik ingo nioke mentzioa Ixorretako abadetxeari, Ixorretako gaztetxeari. Hango, kontzertua como tal, bai, egontzen oso guapo, ez dakit hobena izan zen, baina bai egia dela baita ere oroitzapena zela oso ona, ze guk ezkinekin nora gindua zen, herri txiki bat, Durango ondora, nik ezagutzen hon dantzarik zaudelako bertan, riau, eta ezkinekin ze espero, eta joan gaztetxera, eta gaztetxea ez da oso ondia, baina, bueno, beteta zegoen. Eta mundu guztia izan kantatzen. Orain lagunak diren pertsonaz beteta. Hortaz joan, hain nintzen asko luzatzen baina, bai. Oen dauzkeu lagun asko iso horretan da. Muxo bat aientzate, bai, nahi zemen, ja. Bai, ama. Zagit, ni bai izango dala atortxu baino izan zelako, hori, beti pentsatzen zenun zea, bai. San Ferdinak, hortengo San Ferdinak izan diela, hostia. Eta oraindik ez dugu eman kontzertu hau, baina hori bai izango nukela bat bastante adierazgarria izan dela Kafe Antzokia. Bilbon sukenakin, gainera sukenakin bastante ondo. Eta supongo zuretzat ere izango dela. Niretzat bai. Muxu bat sukerantzat. Bai, niretzat izango da lehenengo kontzertua, eta gogotxu, urduri baino gogotxu.
Hau, emititzen denerako ja eman izan dugu kontzertu eta gehiago, baina. Espero super ondo batera izana, por favor. Eta bestela barkatu. Eta bestela barkatu. Taldeen arteko lankidetza garrantzitsua dela errango zenukete? Por supuestísimo baietz. No, ez hori lehen ja esan du. Nik uste ja lehen esan duela kaponek, osea, elkarlana guztion artean ongi egitea eta, bueno, bakoitzak bere errola izatea. Bai zuen, Beste taldeekin? Bertze taldeekin. Ere. Elkarlan, Osea, nik uste taldeen artean gaizki eramaten bagara, eszena izango zen una basura, orduan. Osea, ez, nik uste. Orduan, osea, nik uste apoiatu behar garela guztion artean, eta nik uste hori egiten ari garela, ez? Bai. Ez dut esan behar deuz peligrosoa. Esan behar nun, de hecho, gertatzen da, ez bat gertatu izan da, igual talderen bat besteen gandik desmarkatu nahi izatea eta ateatzea beste guztiok eraiki dugun saretik, ez dela sare bat ez dara oso ongi organizatua dauna eta funtzionatzen duen engranajekin eta, baina da lagun sare bat. Hortik atatzen denen, bai ikusten dela mobidak eta berakadak. Baina oso garrantzitsua da nahi dutze zait, elkarlana eukitzea talden arten, bai talde bezala eta bai beste mobidatan, pues jo que se, adibidez, duela gutxi Iruinkokoa izan zela. Hor juntatu ginenak, ez bageunden 20 talde diferentetako jende eta azkenen jende horrekin berakin juntatzea, eszenario holtzan atzekaldetan, zein aurrekaldetan eta holtzarik ez dagoen ambientetan, nire dute zaitu oso garrantzitsue, batez ere diskutitzeko ze gertatzen ari den eszena honetan eta nora nahi dugun bideratu. Osea, egia da ere, nik uste errezagoa dela, osea, berak esan duen bezala, Iruña herrialdean edo Nafarraldean, nola elkarlan hori bai izatea, baina eske guk, adibidez, nik uste Nafarrotik kanpora ezagutzen ditugun taldeak bai, osea, oso ongi eramaten garela beraiekin, baina ez daukagu nola extensio hori, sabes? Nik bai batu nahi dudala, justo nik administratiboki gauza asko eramaten ditu dela, nik ikasi dudala beste talde batzuetaz, eta gero ni ere lagundu izan dudala beste talde batzuk, bai administratiboki eta musikalki behar bada ere, eta lagun hori jasotzea eta eskaintzea oso beharrezkoa ere ditzen zaita hori sarerik gabe ez dago. Akaso horregatik Nafarroan eta Euskal Herrian badaude horren bertzeko talde? Edo zer du Nafarroak eta Euskal Herriak horren bertzeko talde izateko? Bai, baina Nafarroan claramente da kultura asko ondelako eta folklore pila bat dagoelako. Eta familia guztietan dago musikari bat, hori hemendik kanpo zakit izaten aldean. Euskal Herrian orokorren ez dakik gertatzen den gainera. No, ni Nafarroan naiz egiten batez ere, Eta iparralden batez ere, de hecho, esango nuke, Xiberu eta Nafarroa beran, diela probintzia txikinak, horre goten da kriston mugimendua. Eta nabaritzen da nik uste non dauden baliabidek eta non ez. Zen ikusten Nafarroan eta iparralden, eta batez ere esan dutena iparraldeko bi probintzia hoitan, jende asko gehiago muitzen delako beharroi dagoelako. Ez dagoelako baliabiderik eta lehen hitzein duguna elkarlana beharrezkoa delako gauzak aurrera ateatzeko. Eta horretik dago olako interes kulturala. Baliabidek dauden tokitan azkenen, bai, buen rollo, eszena super txupi guai, baino gero interes kulturala ez da inbeste. Zerbait defendatu behar, tio. Hori nabaritzen da hemendik kanpo. Osea, egitea duzu musika, pues bueno, pues gustatzen zaidalako. Hemen talde gehiena, eta letra gehiena beti dute zerbait regiminatzeko, ez? Zagit, nik uste politikoki ere behar hori dela. Eta baita ere, nabaitzen da daudela, osea, Euskal Herri barruan, muga ezberdinak, azken finean Euskadi eta Nafarroan artean dago kriston muga, Nafarrotikan Euskadine jotzeko, asko, peaje de puta madre, y un radar, izan radar asko. Baina badago muga bat Nafarrotikan Euskadira pasatzeko garrantzitsua, eta baita ere Hegoaldetikan iparraldera pasatzeko, iparraldetik Hegoaldera pasatzeko, baita ere daude muga asko. Orduan, uste dut nahiko zonalde ezberdinetatik artean daudela muga batzuk askotan ekiditen dula herrialde ezberdinetako talen arteko
elkarlana sustatzeko. Errango zenuketen taldeak aurrera jarraitzeko laguntzarik dagoela, ez ekonomikoa. Baizik eta kontzertuak ematerako orduan badago sare bat, edo sare baten beharra ikusten duzuela. Ez dakit kasu honetan gaztetxeak izaten alden zuen sarea edo ez, baina hori ere ez dakit zen puntura arte sare bat izaten alden. Baina ez dakit botatzen duzen faltan sare bat edo nonbait errateko, mira, tiropaki, ze hemendik badakit kontzertuak aterako zaizkidala. Edo kontzertuak emateko leku batereren falta botatzen duzuen edo... Osea, justo hau, gaztetxean xarea eta, bizi izan dugu, joreintxe bertan ez gaude oso jarriak hor. Osea, ez dakit nola dagoen, azkenen azten zara mugitzen igual beste, ez dakit, beste xare batzuetan, orain, Euskal Herriko festi txikiak, tal, eta, bueno, ondiago bat direnak ere, osea, menospreziatu gabe, baina. Eta nik bai botatzen dara faltan, xala ez oso handia, zegia da, edo sartzen zara aitzina batean, un pertsonakin, edo pasatzen zara totemera 1000 eta pikorekin. Eta 300 pertsonako sala asko ez daude igual bai, baina daude herri puntual baten, eta herri puntual horretan ez duzu beteko ez dare. Baina Iruña batean egotea 300 pertsonako sala bat, bai gotetzen nola falta, edo incluso Donosti batean, edo Gasteiz, bueno, Gasteiz justu Jimmy ez da oso handia, baina bada handia ere, eta hartzen da, como, handitzat, zagit. Nik leheno esan zona gaztetxe eta gune autogestionatun saren ezkala asko muitzen gaur egun, ni gutxinez bai ikusten dutela konsumitzaile bezala, gaztetxetik gaztetxe joan taldek deskubritzen eta duela gutxi adibidez aitzinan, ez dela gune autogestionatu da baino esan nahi dut. Sare berdineko... Bai, hori da. Justo esan behar nuna, aitzina bezalako promotoreak esan dezagun, ez die falta, baino bai falta dela interesa. Osa, nik bai ikusten dutela arazo handi bat, herrietan, ez hainbeste irin igual, baino herrietan bai ikusten dutela arazo handi bat jendea mobilizatzeko. Eta inkluso organizazio falta ez da asko pasatzen, baina bai noiz baita pasa izan denen pentsatu dutela, kontraprogramatzeko gaztetxe batzuk bestea, edo, jo que se. Gaztetxea odala eta odala. Bai, eta gero, esan behar gauze bat oso polemikoare, bai, baina kontraprogramazio hauek bai heldu die askotan mugimendu politiko aurkarien gatik. Eta horrek kulturari iten nahi dio sekulako mine. Osa, ez da zertan militante izan behar, ez da ez militante ikusteko kulturari mine iten nahi diola borroka, elkarren arteko borroka honek. Noski badu dela diferentzia asko gauzak pentsatzeko moduan eta egiteko moduan ere bai, eta bakoitzak gestionatzen dituen gune funtzionamentuan ere. Baina, ostia, kontraprogramazio asko gertatzen ari dira horregatik. Eta honek kriston mina egiten nahi dio estena txikiari. Ze baina, estena txikia da beti galtzen ateatzen dena. Estena handia, mainstreaman dauden taldeak ez dute sufritzen, hau. Mezu bat 16-17 urteko gazte batzuei talde bat sortu nahi dutena? No os hagáis los interesantes, tío. Saiatu, nik esango nuke, saiatu aurkitzen gustatzen zaizuena, eta hortik atera. Esan nahi dut, zuen movida ez baldin bada, osa, igual daukezu kriston gogoa, iteko zuen movida, guk inoken bezala gure pedrada, eta behirazeak orde guapoak, eta ez daitze, ongi dago, baina ez pasa. Ez pasa, ze gero gauze politena gaurkitzen die, benetan gustatzen zaigun hortatik ateratzen, eta batez ere esango nuke, naiz eta folklorerik ez egin, saiatzea hori mantentzen. Ze folklorea da hizkuntza bat, hizkuntza musikal bat, eta naiz eta ezio abanerak, arinarinak eta jotak, beti daukegu presente eta hoi ez aztea, nik uste importante dela.
nik esango nuke, bueno, nik adibidez, kombo ikasgaia musika eskoletan ematen da, ni ematen dut, adibidez, pues hemen ondoan Irurtzunen, eta bideratzen dut asko eta esaten diet musika hori jolastu behar dutela. Eta nik esango nieke justo lokalen sartzea, edo lokala ez bada gure kasuan bezala garajean sartzea, eta orduak egotea hor tuntona egiten, jo que se, eskabideanen betidani betirako jotzen, baino 1000 aldiz egun berean, ezagit, horrek egiten du taldea, eta gero ja taldea sortzen duzunean benetan, gero ja funtzionatzen dugu zen. Nik uste ere, agian ez dut ez adoz, baino imitazioa, osea, nik uste... Eske, mundu honetan dena inventatuta da, orduan, imitazioa da, nik uste gehien, osea, ez dakit. Bidea. Hori, bidea, osea, azteko bidea bai, agian gero ja... Bilatzeko bidea. Hori, gero ja, jo que se, haien komposizioak egiteko eta guzti, ja ezberdin izango da, baina azteko nik uste imitazioa badela oso garrantzitsua. Beti izan gara oso kritiko barkatu, Baina beti izan gara oso kritiko, igual norbaitek diska berri bat atera, eta ostra, dirudi ez dakit noren abestia. Pues ondo dago egina orduan. Osea, esan nahi du molestatu direla, entzun dutela musika, eta ateratuela zerbait. Ez da oso berria izango, bueno, baina, jazta, batez ere, dependezea dinekin. Osea, pues igual, jo que se, pues 40 urteko tipo bat, 20 urte estenan, ateratzea, ondo joak atera duenan berdina. Ez da ezer konkretua barkatu, nik ez dut pentsatu esanez, baina izan diteke, baina hori, bueno, baina gazteak izan da, guretzat izango zen arrotasuna, arrotasun puntu hori de, mira, ze lortu dugun, jende norbaiti balio izan dio gure musika, zakit. Bai, izan duten guztia, eta gero ere lagun artean eta konfiantzazko sare batean sortzea talde bat. Nik uste ematen dela emantzat, baina batzutan igual hartze dituzu kriston musikariak taula, eta gero nik ezagutzuz gero gertutik hori, nahiz eta oso musikari honak izan gero talde artean ez badago rollo nik taula, gero ez dela taldea aurrera ateratzen, eta nik uste hortik hasita, eta ere izatea margen bat de hobetuko dugula, hasten zarenean ez zara el mejor del mundo, en plan, joaten zara ikasten, eta joan zara ikasten, nik adibidez, ikasi dut pilat hilabete hauetan, joan daten ez zara ikasten, baino, eta goeratzea egu pila bat, baino, uste dela oso ambiente sano bat ikasteko, eta ez musika eskoletan ikastezuan, porque ikastezu benetan kanpoan, nik uste, nik ulertu nuen praktikan behin hasten zarela jotzen, porque teoria igual jakin dezakezu, baino gero hasten zarenan jotzen, hasten zara, eta niri adibidez alaitzen hori ikasteak lagundu ninduen pila bat, ze hori, eta animatzea ere jendea musika ikastera, ze uste dut, ez baino bai, ze niri gertatu zitzaidan DBH-en, hori, nota honak atera, eta eszenikoa ez egitea animatu nindutela, hori, musika zelako... Beste batxi bat egiteko, ez? Bai, hobi moduan izateko musika, eta nik animatu nahiko nuke jendea musika ikastera, eta batxirgoa egitean nahi duena, eta bakoitza dela zilegi ikasteko nahi duena. Gurasoekin aserretu arbazarete, aserretu. Hori da, bai. Esperientzagatik, Bai, ze badaude aurre iritzi pila bat, bai... Bai, gurasoengan, bai irakasleengan, hori dituzula erreferentzitzat, baina batzutan igual ez dela justo zuk momentu horretan entzun nahi duzuna edo entzun behar duzuna. Orduan, musika ikasteko, batez ere. Nire partetik, nik ez dut galdera gehiagorik, ez dakit zuek zerbait geratzen zaizuen hor erran edo zenutena, edo... Jo, bastante kontentu naiz. Nahi. Bueno, mila esker elkarrizketa honengatik. Zuri. Besarkada simple bat, ezten begionez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri ez zigun eragin, nola zeinak beti izan duen aukeran, eraikitzea kaiolarik ederrena, aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barrio bat orkanpoan, lapurtzea bat zen, ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garestide.
bazuten aitzakiri. Non baitu usatu genuen baitasuna armaren pareko. Etzen alarma egoeraren beharrik, ordura arte kiditeko naiz eta larri. Kaleak gainezka jartzen izan berriz, elkar maitatzeko. Eta zeberke izaten den askatasun hitzak zenbaiten ahotan. Gazte garesti den hitz bakoitzak gure 40 minutuotan. Jakin gutun hau gaur idazten badut, dela bada ezpada biharrinkarik ez banu, anzura besoak gurutzetan gaitu. Berriz dut gaurkoan denbora soberan, biluzteko errotikan atzoko gainera, kolpele horran nahiago dut aukera. Gorentzen nola besarkada simple bat, ez den izan inoiz horren simple guretzat. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.